Oiartzungo udalak bukatu berritu Karla Lekona futbol zelaia berritzeko lanak, gure legealdiko lan importanteetako bat da, bai suposatu duen inbertsio mailagatik, baina batez ere Oiartzungo kirol elkarteak aspaldian egina zeukan eskakizun bati erantzun zaiolako. Asko baloratzen dugu Oiartzun kirol elkarteak aurren eta gazteen aisialdian egiten duen ekarpena, eta zentzu horretan bai uste dugu egin beharreko inbertsio bat zela. Azpimarratu nahiko nuke bestalde, bi helburu jarri genitula obra hau diseinatu genuen momentuan, eta bata zen izan dadila epe luzerako inbertsio bat, eta orduan ez mugatu belar artifiziala jartzera bakarrik, eta ureztatze sistema egoki bat eta baita argiztapen sistema egoki bat ere jarri dira, eta bigarren helburua zen kirol ekipamentu hau txertatu zedila egoki Ugaldetxon auzo eremuan eta auzoantzako ere izan zedila ekartzen da. Eta zentzu horretan asko zaildu da espaloia eta etxitura bera. Aurten 50 urte betetzen ditu Oiartzun kirol elkarteak, eta gaur egun 500 herrikotar gazte inguru dabiltza kirola egiten astero hemen, eta garrantzitsua zen ere instalakuntzako betzea eta holako aukerak ematea gazte hauei, bertan kiroltasuna, laguntasuna, berdintasuna, talde lana sustatzen direlako, eta balore horiek guretzat oso garrantzitsuak dira. Eta espero dugu beste 50 urtetan ere berdin jarraitzea. Amaitzeko esango nuke, obra honekin lortu dela beraz Oiartzun kirol elkarteak indako eskakizun horri erantzutea, eta gure partetik balorazio on bat egiten dugu egindako lanaren.